agintarizena egin ondoren, dantzariak, dantzari dantza, dantzatuko dabe, San Migueletan ohitura danlez.
bero handize dau, baina oiturazko dantzari dantza trebe eta ondo dantza dabe gure dantzari jok, eta antxineko egilez erronka botako dugu emendik bizkaizien eta provintzizien badau besterik datorrela. Oso ondo dantza dabe, bero eta guzti, eta orain ondoren dantzari egurtengo dira, eta, bueno, trau zuruta atxu baten jagero erreglak egingo dabez. Oitura zarren legera, doninatxan bueltan urtengo dabe dantzariak plazatik. Txalo bat, eurei, germe ez izin dabezak. Ondoren badakizue erreglak aurrezko atzesku egingo da bizela, eta gaur aurrezko atzeskura ateratzen diren neskak gero errosari jo egunez azkenengo aurrezkoen barriro ateratzen dira, baina baita be errosari jo egunez arratzaldeko dantzari dantza egiterakoan txotxangiloari pastelak botaten dertziez gaur ateratzen diren neskak, gaur goizez ateratzen diren neskak. Tambolinkeruek urten dau plazara, eta aurrezko erreglak hasiko dira. Thank you.
Orain, esan biherrik ez da egongo, eskatu ala, dantzarezik eskatu ala plazara urten, Andrasko, eh? Eskatu ala plazara urten. Thank you.
Honen bestez, honen bestez amaitzen da, dantzari zen. Thank you.